Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Egin dezagun otoi. Jainko ahal guztidun beti erekoa. Berenka itzazu erramu adarrauek. Eta egizu Kristo gure erregeri goraka eta kantari jarraitzen diogunok. Haren bidez beti ereko Jerusalena iritsi gaitezela. Errege bizi baita. Gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aitzaturi jauna. Jerusalena hurbildu eta Olio mendi ondoan Betfagera iritsi zirenean, Jesusek bere bi ikasle bidali zituen esanez, zoazte aurreko auzo hortara eta berehala aurkituko duzue asto bat lotuta bere umearekin. Askatu eta ekarri zaizkidazue. Inork ezer esaten badizue erantzun, jaunak behar ditu eta berehala itzuliko dizkizu. Guzti hau gertatu zen profetak esana bete zedin. Esaiozue Siongo alabari, horra nun datorkizu zure erregea, apal-apal asto gainean eserita, asto zamari baten umearen gainean. Joan ziren ikasleak eta egin zuten Jesusek agindu ziena. Ekarri zituzten astoa eta astakumea eta beren estalkiz txalmatu zituztenean gainean jarri zen Jesus. Jendetzak bere soigainekoak bidean zabaltzen zizkion, beste batzuek zuhaitz adarrak ebaki eta bidean botatzen zituzten. Eta aurretik eta ondoren zihoazenek honela zioten oihuka. Osanna Daviden semeari, bereikatua jaunaren izenean datorrena. Osanna goi-goikoari. Jesus, Jerusalenen sartu zelarik, herri guztiak harriturik galdetzen zuen. Nor dugu hau, erarekin zentorren jendeak berriz honela zioen. Hau, Jesus profeta da, Galileako Nazaretarra. Jaunak esana. Eskerrazuri jauna. Kristo gure errege, adora dezagun, zeru lurren jabe, aitortu dezagun. Kristo gure errege,
batera piztu daitezen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko garrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Galdera bakar bati ere ez baitzion erantzunik ematen. Agintaria zeharo hartuta zegoen. Preso bat askatzeko ohitura zuen agintariak festaburuan herriak berak nahi zuen. Espetxean bazeukan garai hartan oso handiko preso bat, Barrabas zeritzana. Herria bildu zenean Pilato galdetu zien. Zein nahi duzue askatzea? Barrabas ala Jesus, Mesias diotena? Bai baizekien bekaitzez ekarri ziotela, eta epai aulkiaren eseri zegoela bere emazteak albiste hau bidali zion. Ez zaitez sar gizon zintzo horrekin. Amets ilunak egiten ditut bat hori dela eta. Baina apaiz nagusiek eta herriko zaharrek berotu zuten herria. Barrabas askatu eta Jesus hil zezala eskatzeko. Agintariak galdetu zien. Bi hauetatik zein nahi duzue askatzea? Herriak erantzun. Barrabas. Eta Pilato. Eta zer egin behar dut Mesias dioten Jesus horrekin? Eta herriak. Josi gurutzean. Pilato. Zer okeren ditu bada? Herriak gero eta behada handiagoaz. Josi gurutzean. Pilato, dena alberri zela eta matxinada gainean zuela ikusirik, ura hartu eta herriaren aurrean eskuak garbitut esan zien. Errugabenez ni odonotan. Hor ikusi zuek. Herri guztiak orduan. Betor gure gai, eta gure umeen gai horren odora. Orduan, Barrabas askatu zien eta Jesus zigurtu ondoren haien esku utzi zuen, gurutzean josteko. Agintariaren gudariak auzitegira eraman zuten Jesus eta gudari talde osoa bildu zuten haren inguruan. Erantzi zizkioten soinekoak eta estalki gorria jantzi zioten. Arantzazko koroia egin zuten gero eta buruan ezarri zioten. Eta kainabera makila eskuinean. Eta aurrean, belaunikaturik, iseka egin zioten esan. Agur udutaren errege. Gero, txistua botatzen hasi zitzaizkion, eta kainabera kenduta, harekin burua jotzen zuten. Isekak, bukatutakoan, kendu zioten estalkia, bere soinekoa jantzi eta gurutzean jostera eraman zuten. Ateratzean, Simon izeneko ziren gizon bat topatu zuten eta gurutzea eramatera behar. Golgo, hau da, buru ezurtegi, eritza lekura iritsi zirenean, behazinez nahastutako ardoa eman zioten edateko. Jesusek txastatu zuen, baina ez zuen edan izan. Gurutzean, josi zutenean, txotx egin zuten, haren jantziak zer zeien zen, eta lurrean eserita ura zaintzen gelditu ziren. Buru gainean idazku bat
batean bi gaizkile josi zituzten gurutzean, bata eskuinetan eta bestea ezkerretan. Handik igarotzen ziren iseka egiten zioten, buruari eraginez eta esanez. Jaunetxea txeratu eta 3 egun barru berriro eraikitzen duen horrek, salba zakeune burua. Jaungoikoaren seme baldin baiz, jaitxiari burutzetik. Era berean, apaiz nagusiak, idazlariek eta herriko zaharrek ere burra egiten zioten esanez. Besteak bai, salbatu horrek, eta bere buru ezin salbatu. Israelgo herreren oski, jaitsi dadia honen burutzetik eta sinistuko diogu. Jaungoikoarengan izan duen bere uste ona, jaungoikoak egiaz maite badu, aska dezala horren. Ez duen bada jaungoikoaren seme zela esaten. Harekin, gurutzean josirik zeuden bi gaizkileek ere berdin iseka egiten zioten. Eguerditik arratsalde erdira arte, lurralde hura guztia ilunpetan gelditu zen. Eta arratsalde erdi aldera, Jesusek oio handi bat egin zuen. Eli, lema sabachthani. Hau da, Ene jainko, zergatik utzi nauzu eskutik. inguruan zeuden batzuek hori entzutean honela zioten. Elias ideika ari da hau. Haietako batek, laizterka joan eta ozpinetan, bustitako belaki bat hartu zuen eta kainaberara muturrean lotuta edateko eman zion. Besteek horrela zioten. Utzi ez zaio, ikus dezagu, ea etortzen zaio Elias, gurutzetik salbatzera. Eta Jesusek beste teada handi bat eginez, azken arnasa eman zuen. Eta orain, atotxoa izkibaten, makutu gobera, laudilatu gobera, momentu probak eman ez. Orduan, jauretxeko oihala erdili egin zen, goitik beheraino. Lurrikara izan zen, harriak erdibitu, hilobiak ireki, eta hildako sartuen gorputz asko piztu ziren. Hauek, Jesus piztu ondoren, beren hilobietatik atera eta hiri santura etorri ziren, eta askori agertu zitzaizkien. Jesus zaintzen zegoen gudari ehundariak eta beren mutilak. Lurrikara eta gertatu zena ikusi zutenean, ikaratu ziren eta honela zioten. Hau benetan, jainkoaren semea zen. Bazeudenak, urrutitik begira emakume asko, Galileatik Jesusi jarraitu zetorriak. Ura zerbitzu nahi ez. Haien artean Maria Magdalena, Santiagoren eta Joseren ama Maria eta Zebedeoren semeen ama. Iluna barrean, Jose zeritzat Arimateako gizon aberaz bat etorri zen. Bera ere Jesusen ikasleetakoa. Are, Pilatoren gana joan da, Jesusen gorputza eskatu zion, eta Pilato emandako agindu ziren. Hartu zuen Josek Jesusen gorputza eta izara argi batean bildu ondoren, beretzat arkaiz bizian, zulatutako hilobi berrian ipini zuen. Ezarri zuen hilobiko sarreran harri biribili handi bat, eta joan egin zen. Maria Magdalena eta beste Maria han zeudenak hiloberen aurrean aurrez esegiten. Biharamunean goizean, prestaera eguna igan ondoren, apaiz nagusiak eta farisiarrak elkarrekin joan ziren, Pilatorengana esanez. Jauna, oroitu gera, Jesús salbatzailearen oraindik bizi zela, nola esan zuen, 3. egunean biziko naiz. Agindu ezazu beraz, hilobia zehatzeko 3. egunera arte. Haren ikasleak
bilatu zuten harria eta zaintzaileen esku jarri zuten hilobia. Jaunak esana. Erramu igandearekin, hasiera ematen diogu aste santuari, gure fedeko misterio nagusiak ospatzen dugun aste hori. Eta bi ebangelio entzun ditugu, lehenengoa Jesusen sarrera Jerusalenen, errege bezala. Halako jende multzo handi bat inguruan txaloka, goraka, zeugala, palma adarrak eskuetan, Osanna Daviden semeari esanez, da errege handi bat bezala, pertsona handi bat bezala, onartu izan zuten Jesus Jerusalenen. Horrek ulertzen ematen dugu nola maite zuten asko, bazitun jarraitzaile asko, entzuten dugu, ebangelio irakurtzen dugularik, jende multzo ikaragarriak zeudela bere inguruan, batzutan txalupara hilo behar izaten zuen denek ikustezaten, bestetan leku baztertu batean zeudelako milaka pertsona egin zuen ogiaren bidalketaren miraria, bestetan halako multzo jende talde ikaragarriak izaten zituen inguruan, eta Jerusalengo sarrerak ere horren esan genezake hori ulertzera ematen dugu jende talde handiak txaloka eta goraka. Horrek bere etsaien gorrotoa eta amorrazioa areagotu egiten zuen. Baina, ohartzen ziren ezin zutela nola nahi Jesus harrapatu, nola nahi Jesus presobatu. Jendetza horien artean, haiek ez ziren atrebitzen bertara joan eta Jesus preso hartzera. Horregatik ezinbesteko izan zuten Judasen traizioa. Gaineko Judasek esan ziren non arkitu behar zuten bera bakarrik. Hori omen dira, joan zenean, ordu Judasek aprobetxatu zuen esateko bai, hor arkituko dezue bakarrik. Bestela, jende multzo guzti horien artean, jende talde handi horien artean, ezinezkoa baitzen bere etxaientzako bera preso hartzea. Eta entzun dugu baita ere, mekaldia. Hain zuzen ere, pentsatu dugu batez ere, maitasun misterioa dela. Gure erregea, guk ere palma adarrekin, guk ere Osanna eta goraka, gure bihotzean hartzen dugu erregea, ikusten dugu burutzean zintzilik, buruan arantzazko koroi bat daukela, batez ere erakusten dugu bere maitasuna, bere hotzantasuna, bere humiltasuna. Ez da guk maitasunaren duen errege bat, boterearen bidez, edo lujoaren bidez, edota halako haundikeriz, edo esan genezake, halako itxurakeriz, mundua liduratu edo hankazpian eduki nahi duen errege bat. Ez da horako errege bat baizik eta gure bihotzak maitasunaren bidez, errukiaren bidez, hotzantasunaren bidez, humiltasunaren bidez, irabazi nahi dituen erregea dugu Jesus. Egun hauek bizitzeak lagundu dezakula guztioi gure Jesusen jarraipenean aurrera segitzeko, gure fede bizitzan aurrera segitu ahal izateko. Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginagatik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jagoiko eta guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena.
Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko meza santuan bereziki Javier Barandarain jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizu gure eskariak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gure jauna, Jainko jauna, zure semearen ekaldiari esker, betorkigu laster zure barkamena. Eta ospakizun honetan gaurkotzen dugu Jesu Kristoren opari bakar honen bidez, emai duzu zure errukia. Gure pekatuek merezi ez badute ere, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jagoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu. Jagoiko bai guztirun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, pekatu gabea izanik, pekatariengatik onartu zuen nekaldia, eta errugabea izan arren, errugun bezala izan zen epaitua. Bere heriotzaz garbitu ditu gure pekatuak, eta bere piztueraz irabazi digu santu izatea. Horregatik guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goreste zaitugu jauna, boz bete kantari. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederena, santu
Santu zerabai jauna eta sakutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitargo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio ondatik, hau nire gorputza data zuentzat eman duena. Afalondoan berdin kanizkaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio ondatik, hau nire odolaren kanizkatan, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, erizue hau nire hori. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan dira gure semedeak eta hildako guztiak. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, bereziki Javier Barandarain. Errukizak izkigu arren, guztio betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun hori Espiritu Santuarekin batean, ospeta hiltza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure ea zeurak zerana, santizen begiz zerana, edo begiz zerana, egin begiz zerana zerana zezara gure ere, emaituz gaur mundako ogia, barkatu gure zorrak, gure ere gure zorrak barkatzen gure eztezko, eta ez gure gure atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain daudela. Jesu Kristo gure jauna, zure esanada apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi bezera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea. Jangoikoaren bildotxa, zure zertu zure pekatua, arrekin jauna. Hona hemen Jangoikoaren bildotxa ona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak.
jaunaren azken afariko ofizioa. Atxaldeko 6etan ostendu santu. Ostiral santu, atxaldeko 4:00 eta larun batez Pasko behia iluntzeko 8:00. Eta gero ja, Pasko egunean beti bezala goizeko 10:00. Beraz, ostegunean 6etan, ostiralean 4:00 eta larun batean 8:00. Jauna zuekin, bedinka